is ready. 5 seconds warning. Pasaden asteburuan Suitzako Lausana herrian izotz jaitsieren munduko kopako laugarren proba jokatu zen. Hainbat sorpresa izan ziren, 32. Txandan hartu behar zuen parte favoritoak, Kyle Crochal kanadarrak. Garaipena Cameron Nash estatu batuarrak eraman zuen, eta horrela sailkapen nagusiaren buruan jarri da. Urrengo proba martxoaren amaieran jokatuko da, Quebecen. Ziur hori ere ikaragarria izango dela. Datorren asterarte, ondo izan!